Krisi anizkoitz baten erdian murgilduta dago mundua. Bigarren Mundu Gerraren ostean, mendebaldeko herrialdeen eta haien ekonomien zerbitzuan martxan jarritako egitura ekonomiko eta politikoak krisian sartu dira. Ameriketako estatu batuen lidergoa auzitan jarri dute Txinak eta BRICSen inguruan antolatutako herrialdeek, eta jakina, egoera gatazkatsua eragindu horrek. Mendebaldeko ekonomiak nahi eta ezinean dabiltza. Bitartean, aipatu ekonomia emergenteak urratsez urrats espazioa eta boterea irabazten ari dira. Hein berean, krisi ekologikoa eta klima larrialdia mahaigainean ditugu. Atzorako beharko luketen erabakiak atzeratzen ari dira, eta zoritzarrez indartzen ari diren posizioak oso kaltegarriak izan daitezke etorkizunari begira. 50 urtetako globalizazio eta neoliberalizazio prozesuek pobretu eta prekarizatu gaituzte, herri eta klase gisa. Langileok eskubide sozial ugari galdu ditugu. Ongizate sistema bera eraisten aritu dira azken hamarkadetan berau indartu beharrean. Eta lan harremanen esparruan ere, kapitalarekiko indar harremana asko desorekatu da, herri gehiengoaren lan eta bizi baldintzak nabarmen okertuz. Aurrekoa gutxi ez, eta zaintza krisiak sistema patriarkalaren ondorioak areagotu ditu emakumeengan. Herri gisa, aspaldian pairatzen dugun subiranotasun ekonomiko ezaz gain, zentralizazio prozesu baten barnean koka daitezkeen erabakiak dependienteago egin gaituzte, menpekoago. Esku hutsik edo bederen beharko genituzken tresnari gabe gaude aldatzen ari den mundu horretan gure tokia eta resilientzia bermatzeko. Testuinguru zail eta konplexu horretan iraingarria da arduradun politiko eta instituzional gehienak eskatzen eta eskaintzen ari zaizkigun errezeta, herri langileriaren dirua gastu militarrean xahutzea. Europak denon poltsikoetatik ateratako 800.000 milioi euro gastatu nahi ditu armagintzan, lotsagarria da. Aspaldi esan zion gure herriak natori ezezko borobila eta 40 urte geroago Euskal Herriko langileok argi eta ozen diogu. Gerrari ez eta gerra ekonomiari ere ez. Adierazi dugun moduan, sistema kapitalista krisi anizkoitz baten erdian sartu da. Egoera horren aurrean badago joera autoritarioa indartu eta are larriagoak izan daitezken agertoki batzuetara eraman nahi gaituenik. Areago, sinestarazi nahi digute aldaketa posible bakarra okerragora jotzea besterik ez dela. Era berean, krisia ere bada bere horretan aldaketarako aukera, eta hori da hain zuzen ere gaur aldarrikatzera gatozena. Kapitalismoak ez du etorkizunik eskaintzen, ez bada gerra, klima larrialdia eta era guztietako zapalkuntzak, dela langileena, emakumeena, migrazio kateena eta abar luze bat. Eta krisian, horiek guztiak borrokatzeko aukera dago, lehiarako aukera da irekitzen dena, bakoitzak bere herrian eta guk gurean baliatu behar duguna. Bestelako jendarte eredu ekonomiko eta soziala behar dugu herritarron eta herrien eskubideak errespetatzeko. Horretarako, merkatuaren logika gainditu eta herritarren zerbitzura arituko den ekonomia demokratikoa eta planifikatua ezinbestekoa zaigu. Gutxi batzuen interesen alde beharrean, herri sektore zabalen interesen alde, egingo duen sektore publiko, sendo eta zabala behar dugu. Hortaz, maiatzaren lehena ospatzera goazen honetan, herritar eta langile guztiontzat etorkizun duina eskaini dezakeen sozialismoaren beharra aldarrikatzera gatoz. Baita, arantz hurbilduko gaituen sozialismorako euskal bidea bera ere. Arestian aipatutako joerak gurean ere badira, baina Euskal Herrian bada egoerari behin eta berriz oldartu zaion euskal langile herria ere. Maiatzaren lehen honetan euskal sindikalismoak berriz ere kaleak hartuko ditu. Langileen eskubideen alde eta herri honen burujabetza ekonomikoaren defentsan. Dena erabaki nahi dugu
dena eraldatu nahi dugulako. Gurean, langile mugimendu indartso bat dugu une honetan. Besteak beste, lanbide arteko gutxieneko soldata duin bat Euskal Herrian erabakitzeko eskubidearen alde borrokatzen ari dena. Gurean, geroz eta indar gehiago duen ezkerreko soberanismoa dugu, bestelako eredu sozioekonomiko baten alde aritzen dena instituzioetan eta kalean. Gurean, zaintza sistema publiko baten beharra mai gainean ezarri duen mugimendu feminista zabala dugu. Gurean, gizartean geroz eta gehiago diren pentsiodunentzat bizi baldintza duinak aldarrikatzen duen mugimendua ere badago. Etxe bizitza, osasungintza edota hezkuntza eskubideak bermatzeko askotariko greba eta mobilizazioak antolatzen duen herria ere bagarago. Eta prekaritatearen aurka behin eta berriz altzatzen den euskal gazteria ere badugu. Euskal Herriko gehiengo sindikalak, ezkerreko subiranismoak, mugimendu feministak eta borroka sozialetako eragile sozial nagusiek agenda propioa dute eta hala izan behar du. Horretan ari dira. Euskal Herrian badirelako baldintzak herri gisa hausnarketa propioa egiteko. Munduan gertatzen ari diren aldaketen aurrean katasi propioa eragiteko. Dagokigun erabakitzeko eskubide aldarrikatu eta herri gisa irauteko beharko dugun egitura ekonomikoaren alde egiteko. Finean, nazioazkapen prozesua azkartzeko eta sozialismoaren bidean gure ekarpen eta bide propioa jorratzeko. Horretan ari gara. Bestelako eredu ekonomiko eta soziala posiblea dela sinisten dugu. Hitzez eta ekintzez eraikitzen da etorkizuna. Eta horretan ari da euskal jendartea. Horregaitik, sozialismoaren aukera eta beharra aldarrikatzen dugu. Eta Euskal Herritik urratzez urratz bide propio egitera dei egiten dugu. Sozialismorako euskal bidea jorratzera dei egiten dugu. Bihar, LAB sindikatuak antolatu dituen mobilizazioetan parte hartuko dugu. Eta gauza bera egitera animatzen zaituztegu. Etzi, euskal estatu sozialista eta feminista eraikitzen jarraituko dugu. Norabide horretan ari direnekin, elkar lanean eta aliantzak ereintzen, indarrak biltzen, edatzen, etzipenaren aurrean, ideien leian eragiten eta Euskal Herrian geroz eta gehiago garela ezaten eta erakusten. Gora maiatzaren lehena, gora Euskal Herria, feminista eta sozialista.